Kaixo Sevillatik, hementxe jokatuko da larun batean Espainiako Kopako finala, Osasunaren eta Real Madriden artean. Dagoeneko, hainbat zale gorritxo ikusi ditugu Sevillako kaleetan, elastiko gorriarekin. Baina, bihar eta etzi artean ailegatuko da zale uholdea, eta hementxe, Fernando Magallan esparkean izango dute elkargune. Triana auzotik kilometro eta erdira, eta Sevillako erdigunetik 20 minutura oinez, hementxe jatekoa, edatekoa, umentzako puzgarriak, eta beste 11 gauza izango dituzte egun osoan zehar bertaratzen diren zaleek. Irudietan ikus daitekeenez, prestaketa bete-betean daude. 11etatik, 6erdietara egongo da irekita. Eta ondoren, zale guztiak kartujarantza abiatuko dira, bertan jokatuko baita finala. Oinez joan nahi ez duenak, 42 minutu baitaude zelaira ailegatzeko, autobusez edo trenez joateko aukera du. Autobusez, bi linea daude, C1 eta C2. Trenez berriz, C2 hartu beharko dute zaleek. 20.500 zale gorritxo espero dira estadioan, eta hortik kanpo beste 1000. Asko izan baitira Osasunarentzat hain historikoa den eguna bizitzera etorriko diren zaleak.